maitasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaino guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezan, protoiuz, zaindu familia jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zenudara denezkero, argaitza zureki zure babespean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik, elkartu zen gizona Ebarekin, haurdun gelditu zen Eba eta Kain izan zuen. Orduan honela esan zuen, gizon bat iritsi dut jaunaren eskutik, gero beste haur bat izan zuen, Abel, Kainen anaia. Abel hartzaile izan zen eta Kain nekazaria. Aldi bat igaro zenean, Kainek lurraren emaitzetatik eskaintza bat egin zion jaunari. Abelek ere egin zion bere hartaldeko lehen ume gurienetatik. Jangoikoak begionez begiratu zion Abeli eta haren eskaintzari. Kaini berriz eta haren eskaintzari ez zion begionez begiratu. Horregatik, biziki haserretu zen Kain eta eroria zeukan aurpegia. Jaunak esan zion Kaini, zergatik haserretu zera, eta zure aurpegia zergatik dago eroria. Ez ote zenuke jasoko, ongia egingo bazenu. Gaizki egiten baduzu ordea, zure ate ondoan dago zelatan pekatua, zu eraman nahiez, eta zuk menperatu egin behar duzu. Kainek esan zion Abel bere anaiari, goazen landara, eta antzertela, Kainek eraso zion Abel bere anaiari, eta hil egin zuen. Jaunak esan zion Kaini, nun duzu Abel zure anaia. Kainek erantzun, ez dakit, nire anaiaren zaintzaile ote naiz badani. Jaunak orduan zer egin duzu, zure anaiaren gola deadarka ari zaidurretik. Orain, madarikatua zu, urrutizu lur hontatik, bere ahoa ireki baitu lur honek, zure anaiaren gola zure eskutik hartzeko. Lantzen baduzu, ez dizu lehen bezala uztarik emango, lurraren gainean ieska eta batetik bestera ibiliko zera. Kainek orduan jaunari, nire pekatua handiegia da, eraman ahal izateko. Ara, gaur lur hontatik botatzen nauzu, zure begietatik urruti, gordeka ibili beharko dut nik, eta lurrean ieska batetik bestera, aurkitzen nauen edozeinekinko nau. Eta jaunak ez, inork Kain hiltzen badu, ordaina 7 aldiz jasoko du. Eta jaunak ezaugarri bat ipini zion Kaini, aurkitzen zuenak hiletz ezan. Elkartu zen berriz ere, Adan bere emaztearekin, eta honek seme bat izan zuen, eta Set ezarri zion izen. Hau da, jaunak beste ondorengo bat eman dit, Kainek hildako Abelen ordez. Jaunak esana. Genesis liburu honekin segitzen dugu. Hasieratik, eman diogu esan genezake hasiera, aurreneko egun hauetan, aste egun hauetan, Genesia irakurtzen lehenengo irakurkoei bezala, eta hain zuzen ere, pentsatu dezakegu zeinen garrantzi handia ematen dion jangoikoak hasiera horri. Kain eta Abel, hain zuzen ere, eta gero baita ere Set agertzen zaigu, beste semea, hain zuzen ere, Adanek eta Ebak eukizituztenak. Eta hasieratan, batez
ere inbidia entzun dugu, zer nolako inbidia sentitu zuen Kainek, eta horregatik ere Jaungoikoak nola baitere halako zigorra baino ez erabatekoa. Betide, danutzeko aukera eman zion Jaungoikoak Kaini, eta Kainek ulertu zuen gaizki jokatu zuela. Eta horrek ere garrantzi handia duela pentsatu behar dugu. Eta izango dut evangelio irakurtzen da, guain irakurriko dut. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan agertu zitzaizkion Jesusi farisearrak eta eztabaidan hasi ziren. Azpikeriaz zeruko ezaugarriren bat eskatzen zioten. Harek barrutik hantsi eginez honela esan zien. Zer ari da gizaldi hau ezaugarri eske. Hara nik egia esan, ezaugarririk ez zaio emango. Eta haiek utzirik berriro ontzian sartu eta beste aldera joan zen. Jaunak esana. Jesusek hain zuzen ere halako ezaugarriak eta egin zituen asko, baina batez ere eskatzen zitzaienean esan genezake umiltasunez. Ikusten dugu zenbat aldiz Jesusek egiten zituen mirariak alde batetik jendea sufritzen ikusten ari zelako, edo jendeak umiltasunez eskatzen ziolako, ez exikituz bezala. Bestetan, kasu honetan bezala, azpikeriaz ari zitzaizkion ezaugarri bat eskatzen. Beste kasuren baten, esate baterako mekaldikoan agertzen zaigu nola Herodes erregeak ere eskatu zion Jesusi mirari bat egiteko. Eta espektakulo bat ikusi zuelako ari zen eskatzen, eta Jesusek orduan ere ez zuen egin. Aldiz, pertsonaren bat beregana gerturatzen zenean sufritzen ari zelako, gaizki zegoelako, minez, edo zein premietan, edo norbait gertu sufritzen zeukelako, hor bai Jesusen bihotza kupitu eta halako mirariak egiten zituen. Honek batez ere ulertzen ematen dugu nola eskatu darizkiogun gauzak Jaungoikoari. Humiltasunez, ez exikituz, bere nahia edo pentsat, bere erabakia edo amekituz, jakinda berak ezagutzen gaituela, berak maite gaituela, bere eskuetan gaudela, ez dela dena mundu ontakoa bakarra ikusi behar. Horregatik, Jesusi eskatzen diogunean, humiltasunez, baita ere konfiantzaz, eskatu behar diogu, fedez, eta hain zuzen ere konstantziaz. Motan eskatu behar dizkiogu gauzak Jaungoikoari. Ezin exikitu, mirariak eta ezaugarriak oso gutxitan gertatzen dira. Egia praktika gertatzen dela bakarren bat, baina oso gutxitan. Horregatik eskatu ez daiteke, holako mirarien bat edo zerbait, baina ez dengo aztu behar batez ere ondasun espiritualak eskatu behar dizkiogula Jaungoikoari. Indarra, fedea, maitasuna. Eta baita ere, ez dago gaizki, baina bigarren mailan eskatu behar diogu eta hori dago eskatzea, osasuna, prosperidadea eta holako gauzak. Beti esan dudan bezala, humiltasunez, fedez, konstantziaz. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, bereziki sufritzen ari diren pertsona guztien alde. Jaungoikoak bere indarra eman dezaien eskadezatzen Jaunari. Eta gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mensaxatuan bereziki gogoan izango ditugu Miguel eta Josetxo eta Juan Jose. Jaunak bere betan hartu eta handik gure aldekin dezaten eskadezatzen Jaunari.
Eukaristia honek jauna garri behitzala eta garritu, eta zure nahia betetzen duten betzat, izan dadila beteko saria, Lurri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gure bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jakoiko alduzkidun beti leko horri. Ona zeralako egin zenuen gizona, eta bere erruz galduta zegoena, erosi egin zenuen arrurez beterik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beroren bitartez, aileguek zure handitasuna goresten duten. Espiritu doatsuek zure ospea adoratzen. Goiko itanek zuri haustezan egiten. Postasun berak bainitu zerutan guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzaguna guk ere gure kantu gutxak. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zigoala, ogiatu eta eskerrak errepresentatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau bere gorputzatatak zuentzat eman dutena. Afarondoa berdin garizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eraman guztiok dutatik, hau bere odolaren garizatatak, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuniko dena, egizule hau nere odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure eseniaren eginotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu gaituzulako. Eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputzotolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabadurik dagoen zure egizan, eramazu maitasuna Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizor guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean badigan gure senideak eta hileko guztiak, bereziki Miguel eta Jositxo eta Juan Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguaren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Boatsuarekin, San Jose bere senatuekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan zure adiskide izapiren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko augustku horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizati eta gizati guztietan salbatzaileak, aginduta erakusiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zenbueltan zerana, santuko izan zure izena. Etor berri zure errenuak, egin berri zure aia zerua bezala zure. Email biziko horreko kontako goia,
ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren benediktuak. Jauna, ez naiz inor sartzeko.
egin dezagun ondo ikusi. Jauna, zerunda